Ozeanoaren parterik ilun eta hotzenerako bidaia proposatzen dizuegu bukatzeko. Ur abisalen espedizioa. Horixe da, hain justu ere, Dicer Company talde Nafarraren diskoaren izena Iruñerriko laukotaren estreinikoa, sentimentuen barnako bidaia da. Iker, Xabi, Arkaitz eta Ruben dira Dicer Companyko taldekideak. Dicer Company proiektu pertsonal bat bezala jaiotzen da, nik etxean formatu akustikoan konposaturiko kantu batzuez. Konturatu orduko 12 kantu eginda zeuzkan Ikerrek eta alderantzizko bidaian bakardadean sortutako lanei gainerako musika tresna gehitu zitzaizkion. Gaur kalean dute estreinako diskoa, Ur abisalen espedizioa. Momentu zail baten bidai bat zela, introspekzio bidai bat edo bidai pertsonal bat. Ba, ozeanoaren zonalderik sakonena Ur abisalak ni uste dut errepresentatzen dutela pertsonaren zonalderik sakonena. Hausnarketarako musika bidaia proposatzen dute, pop, rock eta folka nahasiz. Guri gustatzen zaigu egitea, simplismoa baino ondo egin da, transmititzea. Beti esaten dudan bezala musika sentimentua da. Sentimenduz jositako musika eskaintzen dute. Disko berria merkatuan, jada 3 kontzertu hitzartuta dauzkate. Iruñeko zokoan azaroaren 30ean, Durangoko azokako ahotsenean abenduaren 5ean, eta Burlatako Black Rosen abenduaren 13ean. Dicer Companyren lehenengo espedizioa, Ur abisalen barna eramanen gaituen bidaia. Gure aldi besterik ez, hauixe gaurkoz eta aste honi dagokionez guzti guztia. Halaxe da, mil esker gurekin bat egiteagatik, asteburu ona izan dezazuela eta astelen arte ez utzik egin.